Kaixo berriro, bideo honetan azaldu nahi dudana da Pythonen urrengo ariketa, kateen urrengo ariketa bederatzigarrena eta azken aurrekoa. Bueno, hemen deko zue, bueno, bidaltzeko epea, bukatzen dala martxoaren 31an, bueno, beti dago epea apur bat gehiago irekita, orduan, bukatzen baldin baduzue eta egiten baldin baduzue, badeko zue aukera bidaltzeko. Hori bai, gero eta bidali berandoago bidaltzen baldin baduzue, oso berandu bidaltzen baldin baduzue, nota bajuagoa izango da. Eta begiratuko dugu aber zer den bederatzigarren ariketa horrek esaten diguna. Eta hemen daukagu, write a program with a function remove substring string that removes the first occurrence of a string from another string. Orduan, hartuko dugu eta kopiatuko dut momentuz programan, Pythonen kopiatu, irekiko dut Python, bueno, hau badakizu dela Pythonen shell, jarriko dut holan, beharko dudala azalpenerako, eta irekiko dugu new file. Eta, bueno, printzipioz betiko egin beharko dugu. Momentuz kopiatuko dugu hau, paste, eta jarriko dugu holan. Komentario bat da, write a program with a function remove that removes the first occurrences of a string from another string. Orduan, idatzi beharko dugu gure programa. Nola esaten digun remove funtzio bat erabili beharko dugula, jarriko dudana hau izango da. Definituko dut funtzioa. Def, bere izena dela remove, eta ezin didate bi gauza hartu beharko dituela. Azpikate bat jarriko dudala aka, hori adierazteko, eta kate bat jarditzaket nahi ditudan izenak, baina bueno, esanguratsuak baldin badira hobeto. Eta momentuz, funtzioago ez daukagu definituta. Orduan, egingo duena izango da, nola ez dakidan zer dagoen hor barruan, pas jarri, hori gero ordeztu beharko dugu, eta return. Return, eta momentuz, nan. Bueno, eta gero, pues, programak betiko egin beharko duena, ez? Alde batetik esan beharko diogu erabiltzaileari zer den funtzio programa honek egingo duena, bat, bi, iru, eta programa honek kentzen du kate batetik azpikate baten lehenengo agerpena. Ze hori da egin behar duena programa. Guk idetziko dugu kate bat, azpikate bat, eta suposatzen da kendu beharko duela. Orduan, hau da informazio erabiltzailearen txako jakiteko zer egiten duen programak. Gero, egin beharko genukena izango zen eskatu katea. Orduan, katea. Katea izango da berdin, eta hemen input, eta jarriko dugu holan. Kate bat, mesedez. Eta utziko dugu utxune txuri hori. Gero, azpikate bat. Azpikate, berdin, input. Eta idatziko dugu hemen azpikate bat mesedez. A ber, hau ondo idazten dudan. Mesedez. Bale, badaukagu. Zein izango den katea eta zein den azpikatea. Orduan, orain funtzioak zer egin behar du. Egin beharko duena izango da bueltatu kate berri bat. Kate berria. Eta kate berria izango da remove funtzioak ematen diguna, baina karo, ematen diguna zer sartzean, azpikatea eta katea.
Badakizue, egingo duena izango da katea hemen sartu eta pasatzen da ona. Eta orain deitzen da ka. Azpikatea hemen dagoela pasatzen dela ona. Aka. Orain deitzen da aka. Eta, bueno, pues, bakarrik izango zen, ja, print. Eta imprimat jarriko duguna izango da kate berria. Ez luzatzeko gehiegi hau izango kate berria da bi puntu euneko S eta badakizue pues hemen jarri beharko duguna kate berria eta bueno beti bezala input eta hemen daukadana izango da press. A ver, saca tu enter. No, erabiltzen baldin baditut bikoitzakor hemen simpleak. Saca tu enter, zertarako. Programa. Vale. Hola, no estén baldin badugu, eta ejecutatzen baldin badugu, pero ikusiko duzu programak ez duela zera egiten. Ikus dezazuen run module ok guardeko dot mai gainean nondekot amen mai gainean eta jarriko dot adibidea .py vale save eta kate bat mesedes pues jarriko dugu Federico eta esango diot ik. Azpikatea n-komate akatz bat dago hemen, ze hemen jarri dut azpikate, hemen azpikatea parkatu, jarriko dugu berriro olako akatzak sarritan gertatzen da orduan, deskizkatu kate bat, mesedes Federico aber orain azpikate bat, ize. Claro, kate berria da nan, ze hemen esan diot bueltatzeko nan momentuz, eta sakatu enter programa bukatzeko bukatuta. Claro, baina benetan guk nahi duguna da lan egiten duen programa bat. Vale, eta orduan, zuek hemen garatu beharko duzue, hau, kontuan hartu beharko duzue alde batetik lehenengo gauza. Imagina zazue, jartzen dugun bai badaude bi aukera. Imagina zazu erabiltzaileak sartzen duela gure katean ez dagoen azpikate bat eta orduan zagertatuko zan pues bueltatu beharko genukena izango zan hasierako katea, ze ez dago aldaketarik, esan nahi dut. Imagina zazu hau gertatzen dela. Jarriko dut katea berdin Federico eta nik esaten diot azpikatea dela adibidez UZ. Claro, nik esaten baldin badiot topatzeko abernon dagoen badakizue zein den erabili beharko genuken funtzioa, ze aurreko programetan agertu da baita ere. Nik esan beharko nuken, bueno, kakatean zein da bilatzen dudana? Bilatzen dudana da UZ, parkatu, azpikatea. Eta orduan, esango dit, K dela minus bat. Zergatik, ze topatzen ez duenean, egiten duena da jarri minus bat. Orduan, zer gertatzen da? Baldin ez badago azpikatea katearen barruan, bueltatu beharko digu, berriro sartu dugun katea, berdin-berdina. Baina, zer gertatzen da? Ka, berdin... Federico... Eta azpikatea da... adibidez IC eta nik esango diot topatzeko aber non dagoen.
topatzeko non dagoen, ize, katean, orduan hori egiten da, katean, bilatu, find, azpikate hau, aka. Eta orduan, esango dit, dago bosgarren posizioan. Orduan, zer egin behar dut orain? Egin beharko dudana orain izango da sortu kate berri bat nun ize ez da agertuko. Bale, eta hori azaltzeko hartuko dut beste programa hau eta badaukat prestatuta hau, eta idatziko dut. Gauza bat, guk baldin badaukagu Federico, idatziko dut hemen, Fe... De... Ri... Ko... Karo, hau da... Zero garren posizioa. Hau da, lehenengoa. Eta esaten dit, non agertzen da lehenengoz? Agertzen da... Bost... Pare, a ber, zabatuko dut, eta jarriko dut ondo... Ze... Bost... Agertuko da... Bosgarren posizioan. Bale... Eta orduan, nik kendu nahi ditut bosgarren posizioan. Ah, deshacer. Bosgarren posizioan eta seigarren posizioan dauden elementu hoiek. Orduan, geratu behar zaidan katea da fe de federo. Eta hori zelan lor dezakegun. Pues, erraz, nik esan dezaket. Bueno, nik nahi dut kate berri bat. Eta kate berria nondik nora joan behar du? Efetik errera. Erre da laugarren posizioa. Baina gogoratu, nik egin dezaket, bueno, berria izango da. Kakatea, zerotik, hasieratik, noraino. Karo, bosgarren posizioraino. Karo, guk egin dugu. K.find AK. Oraintxe bertan egin duguna izan da. Hau, eta eman digun emaitza izango da bost. Bost, ze i dago bosgarren posizioan. Baina gogoratzen baldin badozue, hau idaztean, azkenengo posizioa ez da kontuan hartzen. Orduan, berria izango zan, zerotik bostera, baina bost ez da sartzen, orduan, ka, zero bost, da benetan, fede, feder. Eta orain, kendu beharko nuke, iko. Baina hori zelan egin dezaket. Pues hori egin dezaket, era honetan, jartzen dut, katea. Eta katea orain, hasi behar da, zazpigarren posizioan, baina da, zein da zazpigarren posizioan. Nik egiten baldin badot hau. Luzera berdin lehen aka emango didana izango da berez luzera dela bi. Orduan, nik esan behar dut. Egin beharko duena izango da. Posizio honetatik, ze bere luzera da bi, luzera gehi hau gordeko dugu bebai lekua deitzen den zera batean, gehi lekua aparkatu. Okertu egin naiz berriro, eta emetik bukaeraino, eta hori idazten da holan. Baina, karo, luzera geilekua, luzera geilekua da, luzera da, emetik bost, zergatik, ize agertzen azten dalako, ize azten dalako bostean. Eta luzera, izeren luzera, da bi, ze bi elementu ditu. Orduan, bost gehi bi, zazpi. Orduan izango zan, zazpitik bukaeraino. Baina, karo, zazpi, da hau. Horrezegatik, hau, da hau.
Horrexegatik emaitza izango da fe de lo. Ikus dezazuen zelan hau holan funtzionatzen duen. Así etorriko gara ona berriro. Beitu. Esan diot, ka dela katea dela Federico. Azpikatea dela Ize. Gauza bat. Jarriko dugu luzera. Luzera da parkatu. Luzera izango zan lehen aka. Zeren baten digu luzera? Zenbat neurtzen duen, zenbat elementu dauden aka azpikatean daude bi. Gero bestaldetik, izango genuke lekua. Lekua da berdin k.find eta zerbiatzen ari gara. Azpikatea, ize azpikatea eta gordetzen dugu baita ere emaitza, lekua. Eta orduan nik esaten dizuet, bueno, berria. Berria izango zen berdin eta jarri beharko genuke lehen idatzi duguna. Kate berria izango zen K. Zerotik lekuraino, hasta lekua, eta gehi kate berdina lekutik lekua gehi luzera bukaeraino. A ber, eta orduan esaten baldin badot berria idazteko idatziko zuen federo. Bale? Eta orduan benetan orain zuek zer egin beharko zenukete. Idatzi holako gauzaren bat. If lekua berdin minus bat egin beharko duena izango da bueltatu zer minus bat zer esan nahi du minus bat esan nahi du katea ez dagoela, osea azpikatea ez dagoela, katea ez dela aldatuko. Bueltatu beharko zuen Federico, hau da, bueltatu beharko zuen ka. Baina, karo, ematen du akatzar returnez duelako ezagutzen, baina gero programan bai ezagutuko zuela. Eta gero da, lekua minus bat baldin ez badago, hau da, katea, bai, azpikatea existitzen baldin bada, adibidez kasu honetan bezala, bosgarren posizioan, egin beharko zuena izango zen, else, bi puntu, esaten dite kaitz, akatz bat dagoela, ze karo, bueltatu beharko zuena izango zen berria, hau da. Etun berria. Orduan, ulertu baldin baduzue azalpena, hemen izango zen, bete egin beharko duzuena, aldatu beharko duzuena dago hemen. Zuek programa hau bukatu alizateko. Bueno, besterik gabe, espero dotera bilgarria izatea, zalantzarik baldin badeko zue, pues galdetu.